UGT, Comisiones Obreras eta Estaila sindikatuek eta hainbat ikasle eragile eta elkartek lomceren aurkako jarrera irmoa hartu dezan eskatu diote gaur Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari Bilbon egindako mobilizazioan. Hezkuntza sistema propioa aldarrikatzeko eta Euskal Herrian alderdi politiko eta Nafarrako eta Euskal Autonomia Erkidegoko legebiltzarrei eta gobernuei lomcea gure herriko ikastetxetan inola ere ez desatela aplika. Argi utzi dute lomceri aurre egingo diotela eta ez dutela bere aplikazioa inondik inora onartuko. Adoktrinatzailea, uniformatzailea, atzerakoia, segregatzailea, privatizatzailea eta elitista den lege hau bertan bera ustea exigitzen dugu. Ikasleek ere argi utzi dute jarrera irmoa dutela lomceren legearen kontra. Ez dugu ondo ikusten erreforma hau, privatizatzen du guztia. Lortu nahi dutena da hezkuntza publikoa aberatzen gauza izatea. Hezkuntza eragileek eta Eusko Jaurlaritzak adostu berri duten Euskal Curriculumaren garapenari dagokionez, sindikatuek gogorarazi dute eztabaida horretatik kanpo utzi dituztela eta denen parte hartzea beharrezkoa dela gogorarazi dute. Guztiok parte hartu, bai ikasle pribatuak, gai ikastolak, bai sindikatuak, bai ikasle publikoak. Guztio batera parte hartu behar dugu kurrikuluma egiteko. Ez da bakarrik batzuk egiteko. Mobilizazioaren bidetik jarraituko dutela azaldu dute gaur, kontzentrazioak Bilbon eta Donostian burutu dituzte Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailetako egoitzen aurrean.